Alba González, Winnie Akpons, Mía Rico, Enais Redondo, Julen Arratigues, Nacor Ortiz, John Jiménez y Taja El Villar. Bueno, hoy izango ya demonstrazioa emango dutena, zein ikasi duten eskolan. Venga. Aurrena, 10 ateako da. 10. Oiek egingo dute arrankada, modalidadea, 8 kilokin, beste batzuk igual altugokin, segurtze adina eta batzuk pizua, 8 kilokin. 3 intento. Eta juezak puntuatuko dute intento bakoitza. Venga, Aide Sánchez, oie 8 urtekoa dira. Laia Asturias, Alba González, Winnie orain distan dago Mía Rico. Mía Rico 10 kilokin ingo du. Pisu hau da Espainiko txapelketan ezikitzen dutena.
minimo bezala. Baina 10 urtekin da 11ekin. Enaiz Redondo. Julen Arratibel. Oia 12 kilokin. Apa Julen, venga. Sondo. Sondo. Nako Lortin. John Jiménez. Azkeneko Taja Elbiak. Taja ja veteranoa da. Da izan da Gipuzkoako txapelduna, Euskadiko txapelketan bigarren. Esperientzikoa da. Bueno, eta orain, denbora, zemako deu denbora, pixkat berotzeko, zuzenean, nola dagoen jendea.
horiek segitze bali badute, emaitza handik lortuko dituzte. Adin honekin hasita, eta teknika ikasita gero ja evoluzioa da, bere desarrolloakin batea zuten dena. Eta bueno, hola, jatu geha, txapeldun handik eukitzea taldean. Bidea, horretikan etortzen da, hortikan etortzen da bidea. Bueno, gaztetxoekin meritu handia dauke entrenatzaileak. Olako tropa ondo mantenitzen kosta egiten da. Horregatik meritu handia ematen diegu Andres Rubiñoso, lana asko egiten duna gaztetxoekin. Jonander ere bai, Burgoik eskolan lana ona aidia egiten, eta a ber, konsegitzen deun, etorkizun hona lortzen. Bueno, azteko ja prest daude, eta bideon dorakin hasiko da. Bueno, aurrena, Amar Bufare. Hoik aurreneko 8 kilokin da ibiltzen dian horiek Diab Benjamines, 8 urtekoa. Bai. Zortzi urtekin lortu dugu Gipuzkoako txapelketak eta egitea. Euskadikoan ja zailagoa daukagu eta Espainin 10 urte arte ez dute uzten. Laia badaki zer dan irabaztea, eta podio neotea Gipuzkoako txapelketan.
Ini pisua jokatzen dute. Alba González. Ikusten zuen, mutilak eta neskak puntuazioak neskak askotan gehienetan iraziten dutela. Laiare izan dela, osea que neska oso fuerte detosti, Enaitz. Julen Arratibel. Julen Arratibel.
ondo. Segi. Kulgeroi lan ibertzaile. Nakor Ortiz de Murua. Nakor Ortiz de Murua, berria da, oso ondo ikurreko, a ber. Jon Jiménez. Eta, bueno, bukara emateko, taja. Taja enviar. Hoy veteranoa, naizta gaztietan. Eta parte hartu dudako ja Euskadiko txapelketan, Ligiren, eta Gipuzkoan, askotan. Honekin amaiera emango diogu ja teknikari eta orain ondoren ja mutilak denbora pixka eta berestak izan denbora beharko duten beron eta izeko. Bueno, esaten duten. A ber, gaztetxoak, orain parte hartu dutenak denak hemen errezkan jarri terriro. Hasieran bezala jarri hemen. Batema galdurko zan, seguro.
Bueno, gaztetxoeni honore aukiko izue, alkatesak emango izue, profeoa, osea que... Bueno, a ver, izeretikan hasiko gea. Amar, honea etorri, guaini honea etorri, hartu, zuen saria, eta bai, eskarrik asko etortzeagatik. Aide, Laia, Eki, Alba, Winnie, Mia, Enait, Julen, Nakor, Jon, bueno, eta Taja. Bueno, eta segi lana ondo iten. Guardain jarte bezala, a ber, argazki bat, argazki bat. Apa. Bueno, guain segida emango dio beste sariari. Espera.